Arnasaren giltzoa. Bada denbora bat, atzo zinenaren eta bihar izan nahi duzunaren arteko bidegurutzean, ilaun, barregarri. Arnas berritzeko aski den asperen une bat da. Hitz hauek irakurtzen edo entzuten ari garen hau adibidez. Arnasari bat, eta ez besterik. Arnasak badu mintzo bat, badu hizketa modu bat, erantzi ezinekoa. Ama hizkuntzaren pareko traje eroso bat, neurrira egina. Berez mintzatzen den doinu isil bat, norberarena baino ez dena, gela bat den bezala norberarena. Arnasaren mintzoa bere logikak bizi du. Ez dago ejertzitodun arnasarik, ez arnasaldi xumerik. Hats hartze bakoitza baita bakarra eta boteretsua. Denbora arnasten dugu atzera, eta ibilitako bidearen oihartzuna geratzen da hor nonbait, hegazkinek zeruan uzten duten arrasto uxoa nola. Badira ezlekuak, eta ezleku horietan meheagoa da oraina deitu diogun denbora tarte hau. Minagoa da kanpoko hotza, garrasi baten modukoa ia, bizi aldarria. Arnastea dagokigu gasolindegietan, manifestazioetan, hiri kutsatuetan. Arnastea dagokigu lurrikaren osteko hauts mendietan, amiantozko fabriketan, kartzeletan, itxarongeletan, ospitaleetan. Arnastea dagokigu, erremediorik gabe. Dakienak badaki zenbateraino diren ezleku ospitaleak, zenbat diren hatsaren adiera ezkutukoak. Zer nolako indarra duen hitzak korridoreetan. Dakienak baino ez daki, haike esperar batek ez duela beti, zain egon beharra dugu bat ordezkatzen. Hil ala bizikoa dela, ahalik eta gertuekoena izatea, badoa, pixkanaka, dioen ahotsa. Arnasaldi bakoitzak bere mintzoa duen bezala, guk ere badaukagulako gurea.